Angelo kontua de Beatriz. Jessicak 16 urte zituen. Bere amarekin bizi zen Bartzelona kanpoaldeko herri txiki batean. Eskola ondoren egunero biltzen zen Jessica bere auzoko parkean. Bertan ezagutu zuen Jonathan, bere lehen amodioa izan duzena, eta hala uste izan zuen berak denbora batez. Urtarrileko larun bat arratsalde batean gertatu zen. Jessica Jonathan etxera joan zen pelikula bat ikustera. Filma hasi orduko ohartu zen ez zirela bukaeran agertzen diren errotuluak ikustera ailegatuko. Hala ere, ez hitzaion axola. Gustora zegoen eta pausu hori emateko gogoa zuen. Ilabete bat pasa zen egun hortatik. Klasean azperturik zegoen Jessica eta bere mugikorra hartu zuen Facebookeri begirada bat emateko. Momentu batez, mundutik desagertzeko nahia izan zuen. Jonathanen etxean egondako arratsaldeko argazkiak ikusi zituen sarean. Mila gustoko dut zituen argazki sortak eta guarra izenburua. Negarrez arrapaladan atera zen klasetik. Institutoko orientatzailearengana jo zuen. Egun hartatik urteak pasa dira eta ez dago orrialde honetan lekurik pasa zituen sentimendu eta prozesu guztiak idazteko. Lotsa, beldurra, onarpena, gaur egun psikologoa da. Denborarekin ikasi du berak ez zuela inori minik egin urtarrileko larun bat hartan, baizik eta bere sexualitate bizi besterik ez. Ez diote beste batena den erruarekin biziaraztera derrigortuko. Kasua eraman zuen epailearen esanetan, etzen delitu probaturik ikusten. Argazkiek zuten angelua zela eta ezer espliziturik ikusteko aukera ez omen zegoen. Orduz geroztik, Jessicak bere kontsultara joaten diren gazteei, honakoa esaten die bere historioa kontatzean. Argazkien angelua etzen nere gertaeran garrantzi handia izan zuena, baizik eta gizarteak gaia begiratzeko duen angeluak.